Bidelaguntza programa. Bidelaguntza Gipuzkoako Foru Aldundiko Gobernu oneko eta herritarren partaidetzarako zerbitzuaren prestakuntza ekimena da. Elkarteetako kideak, herritarrak, udal ordezkari politiko eta teknikariak trebatuz, herritarren bizi kalitatea eta aukerak hobetzea du helburu, partaidetzaren inguruko ezagutza lurralde osoan zabalduz. Ekintza komunitarioaren metodologian sakontzeko ikastaro trinkoa. Ikuspegi aplikatutik, ekintza komunitarioaren metodologian trebatu nahi duzue? Hau da zuen aukera. Ekintza komunitarioa, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta lurraldeko udalen ekintza publikora bideratutako marko kontzeptual, estrategiko eta operatiboa garatzen jarraitzeko trebakuntza da. Markoak lantzen duen ikuspegian eta estrategia metodologikoan sakontzea da trebakuntza ikastaroaren ardatza. Ikastaroaren helburuak honakoak dira. Ekintza komunitarioko politika publikoari buruz Gipuzkoako Foru Aldundiaren esparru kontzeptual eta estrategikoan jasotzen diren zentzua eta ikuspegia aurkeztea. Markoan aipatzen diren printzipio metodologikoetan sakontzea ikuspegi aplikatutik. Eta prozesu edo proiektu komunitario baten faseak eta uneak laguntzeko baliabideak naiz tresnak ezagutaraztea, ebaluazio fasea barne. Nork eskatu eta nork hartu dezake parte? Lurraldeko edo toki mailako teknikari, gizarte langile edo hezitzaileei zuzendutako ikastaroa da. Herri txikien kasuan, ordezkari politikoek edota herriko eragileek ere parte har dezakete. Zein egitura du? Zein eduki landuko dira? Hizlariak Ernesto Morales eta Oskar Ebollo izango dira. Ikastaroak 20 orduko iraupena izango du eta 4 ostiraletan banatuta egongo da. Urtarrilak 10, 17, 24 eta 31. Saioetan tailer dinamikak, hizlariak egindako aurkezpenak eta eztabaida irekiak uztartuko dira. Lehenengo saioa. Ekintza komunitarioaren zentzua. Bigarren saioa. Printzipio metodologikoak, teoriatik praktikara. Hirugarren saioa. Erremintakutxa. Laugarren saioa. Kasuak eta adibideak. Ikastaroan gehienezko pertsona kopuru bat egongo da. Eskaera egiteko honako urratsak jarraitu beharko dira. Gipuzkoako eskola irekiaren webgunera sartu eta udalen ekintzetan klik egin. Gipuzkoako Foru Aldundiak eskaerak aztertu eta eskatzaileari jakinaraziko dio berea onartu edo baztertu egin ote den. Eskaerak baloratzeko orduan, kontuan hartuko dira zenbait irizpide, hala nola, udalen tamaina, udalaren baliabideak eta udalak espazioarekin duen lotura. Izena emateko epea. Eskaera egiteko epea azaroaren 21 zabalduko da eta abenduaren 16 itxiko da. Abenduaren bukaeran jakinaraziko zaio eskatzaileari onartua edo baztertua izan ote den. Ikastaro honen bidez jasoko duzuna, ekintza komunitarioaren metodologian sakontzeko 20 ordu inguruko ikastaroa doan. Eta eskatuko zaizuna berriz, asistentziarako konpromisoa, ikasitakoak partekatzeko konpromisoa eta programaren ebaluazioan parte hartzea.